Bueno, Aguztiak. Eta listo. Nota honekin, listo. Jolasen Elkarrizketa. izan da. Bagoaz, jolasera. Goazen. Venga. Jolasaren txanda iritsi da, eta bakoitzak edalontzi badaukagu, pelotatzo pila bat, eta bote batekin edo gehiagorekin, barruan sartu beharko dugu. Batekin edo gehiagorekin. Bai, sartzerakoan, tokiz aldatuko dugu, arantza. Arantza? Arantza. Nik egin behar dut. Buelta. Horrela? Horrela. Vale. Prest. 3, 2, 1, go! Ui! Ia. Ja. Orain zer, ez du nahi inork sartzea. Ze horrela nik irabaziko dut. Ja! Aila, ezi! Ja! Vamos! Ala! Venga, suéltela, subestera. Ja! Zu, este nahiko kompetitiva, Venga, sí, urrengoa. Nik bat ere ez. A ver, animatza. Bat ere ez. Ui, cago en la leche, venga, urrengoan, Ja! Nire bat! Doble! Ez, ja! Ai, nik nahi toa izan faiatzia, porque nik hemen gelditu. Ja, bai, no te fastidia. Anes, sartu pa... Vamos! Bueno. Bat geratzea. Ez di zure eskuta. Ba, esti. Nire bihotza. Hori gureta. Egin behar dugu recuentoa, eta nik eskerrak nahi diet eman telebistako magiari eta baso magiko hauei ere bai. Vale, egin dugu recuentito? Bai, 3, 4, 5, 6 eta 7. Bat, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Bat, 2, 3, 4, 5, 6.